Lengoan tren bat erosi nuen, baina trenbidetik irten egin zen. Gero Kaixo, gu Ander, Nora eta Adriana gara, eta orain euskararen eguneko bertsoa abestuko dizuegu. Bertso eskolako aurrek egina. Espero dugu gustatzea. Ikusi eta gozatu! Euskararen eguna ongi pasatzea, superjolasa baita altxorra lortzea. Gure altxorra berriz euskara zaintzea, ea bat lortzen dugun denok mintzatzea. Hasieran ekarri zuen Julenek bere etxetik bertso bat, eta guaz eginen moldatzen. Eta oso eman ziren diskursioak, batzuk esaten zuten, oso zozoa da besteak ez gustatu. Eta azkenean deno konsiditu genuen eta ateratzen oso bertso polita. Eta gaur nik neukan gauza bat prestatuta nire gelarako eta ekarri gitarra. Eta orduan gaur pentsatu dugu gitarra erabiltzea bertsoa ikatzeko. Baita ere zeuden presentazioak egin dugula hoberenak Nora, Ander eta Adriana. Eta gero abestu dugu, eta bukaeren egin dugu zer egin dugu, orain txertan egin garen egin. Bueno, eta divertitu gara pila bat egiten txuku-txuku. Eta espero dugu beste bertso bat egitea, beste bat grabatzea eta txuku-txuku aberatzea. Eta oso polita izan da, eta txuku-txuku hori grabatzen zuen bizkat lengua, pero moldatu dugu perfecto. Eta ateratzen dugu? Mua! Bonzua! Kaixo, gu Ander eta Adriana eta Nora gara. Lengoan tren bat erosi nuen, baina trenbidetik irten egin zen. Gero autoa erosi nuen, baina gau batez lapurtu zidaten. Atzo motorra erosi nuen.